Bilboko artisautza azokak ateak ireki ditu gaur. Bizkaiko artisau sortzaileen elkarteak bultzatutako azokak urtero ireki ditu ateak 30 urtez jarraian Gabonak hastear daudenean. Arriagantzokiaren ondoan kokatua, tradizioa eta berrikuntza uztartzen dira 40 estanetan. Artisauek ekoiztutako lana erakutsi eta salduko dute urtarrilaren 6 arte. Denetarik aurkitu daiteke, altzariak, jostailuak, jantziak, oinetakoak, bitxiak. Nik zilarra lantzen dut. Nik joieri zaitzen dut, daroguz 5 urte edo, hasi ginen horan froga moduen, ikasi da gero. Nik zilarra lantzen dut. Bukatutako produktua ikusten du bisitariak, baina eskuz egindako lan hauek zenbat denbora eskatzen dute? Minimo 2 ordu behar dozuz. Pieza oso simplea egiteko. Belarritako batzuk, egin aditut, igual 3 pare ordu betean segun ze belarritako bestatzuk gehiago taratzen dira, ez? Nik egiten prozesu guztia, fundiziotik bukaeraraino. Pieza batzuk lan gehiago daukat eta beste batzuk gutxiago. Eskuz egiteak dakarren lana eta denbora prezioetan ere islatu behar, noski. Merkeena 19 eurotik gora oso gauza basikoak, eta garestiena dekoguz 3.000 euro tararteko piezak. 22-tik 400 eurotara. Merkeena uste dut direla 25 euroko belarritako batzuk. Eta garestiena momentu hontan 200 pikuko zilarraz egindako gantzillozko kolgante bat. Produktu garestiak gero eta gutxiago saltzen direla azaldu igute, baina alternatibak badaudela gehitu dute. Batan bat jausten da, onino saltzen dira zelako gauzak, baina egize da, pasan urtien eta urton, ekonomikoagoak diren piezak direzenak urteten dauzenak. Krisia tarteko ere baikora agertzen dira artisauak. Denbora zaila da, baina bagoaz aurrera. Artisau bezala, artisau gona daude. Merkatua, orain momentu honetan artisau gona daude, ez? Kalean saltzen eta tailerretan eta nik uste dut arlo horretan osasutzu dauela. Ekonomia aldetik, Bilboko azoka oso modu positiboan baloratzen dute. Da, nik uste azoka honetariko estatu mailan antolatzen direnak. Oso lan onak daude. Eta harritzekoa bada ere, jendeak gehien galdetzen duena, hauxe. Zuk egiten duzu, hori da gehien galdetzen dena. Esan ere, ekimen paraleloak burutuko direla. Besteak beste, lehiaketak, tailerrak eta artisautza jardunaldiak beti ere urtarrilaren 6 arte.